Zer? Semearen Instagrama espiatzen? Moskeaturik nago. Eki atzera aurrera dabil neska lagunarekin. Bitxori, ze murtxorienen. Famatu digartzegoen. Eta telebistako izre bat bezala sentitu naiz. Baina gauza raru bat esan diate. Zer esan dizuten? Bai, influencer, olako zerbait. Baina hori piropo bada. Pagatu aldizute. Ke ba, datorren hilean hasieran edo... Ba, ea, 6 baino lehenago den. Ni baiz bere hauek hartu ditut. Zer hartu ezu? Aste osorako janaria, sandwichak. Claudio Landaren programan jartzen duten luntxak. Ezin duzen etxe. Asko zegoen, inorriz da konturatu. Honen azara. Zatote maseagoaz, animatzen? Bai, zapi hartu eta banator. Bago ere aldatzera goaz. Kaikoak jantziko ditugu. Amarenak. Zer? Nire lagun batek egindakoak. Oso politak dira. Bai. Aizu, nik ez dut sentimorik. Zertarako goaz? Bankuko nire lankide hoi batekin topo egitera. Arropa denda bat jartzeko asmoa dauka. Horretarako bada? Isa ez aldator? Ez dut uste. Arratsalde osoa dara maneskarekin gelan. Aizu, Goiatz, neska laguna du? Jakina. Ez uste zu egiten dute lagun osoa gelan barruan. Baina berak esan dizu? Ez. Zer egiten duten? Ez. Baina guk egiten genuen berdina egingo dute, ez? Elkarri eskua sartu. Ez, Isak esan dizun lesbiana dela. Ez dut esan behar. Bere amana ez. Gauza horiek beti jakiten dira. Inesa, bagoaz? Ni prest? Ui, beira! Bazen! Agur! Está libre. Hortik irtetzeko amorratzen ningunan. Ezan, sekula ikusi dudan logelarek txikiena daukan. Ama karmairu baten sartu nahin. Aizan, hori duen erritmoa bi bajaten. Haze bizioa? Errakitzein din? Ni? Nik ez inat biziorik. Beitu, nik daukadan bizio bakarra pipak erostea jutea dun. Ia gustatzen zaidan pipa saltzaia, pipa jate baino. Amak uste dinen enroiatua gaudela. Berak esan din? Ez, baina aurpegian abaritzen zaion. Alabatxo, zaren bezalakoa maite zaitut. Eta guaia dela uste duenez. Tia, ze fuertea. Esan ez gaudela enroiatuta, Kakazerra. Bikote bikoitza. Nipa dios. Bikote bikoitza? Ez jo? Iez aiz irukotetik pasatuko, Bai, joko dinat. Gainera eskaira egiteko aukera zaukanat. Begira. Ze tentsioa! Joder, tia! Eta gainera, pipak bukatzen ari zaizkida. Toma! 200 eurotzar irabazi ditinat! Toma, poker onlineko Jagermeister raiz. Itxizan hori eta guazen. Eta pentsatu ere, orain ratxan nagon.